gure ikastola gaztea? Ez uste, baditu urte batzuk. Hala ere, ikastola gure herriaren, Añordako herriaren bihotza ere bada. Zatoz, begira. Amazorrain ikastola etzen sortu garai hartako agintarien aginduz. Hala ere, ikastolak aurrera egin zuen. Egia da, Amazorrain ikastola herritik sortua izan zen eta herriarentzat sortua ere. Edozein ume txiki bezala gazte egin zen. Eta gazte egin zenean bere hasierako guraso haiengandik banatu behar izan zen. Banandu, askatu eta beste batzuek jarraitu zuten hasierako haien bidea. Hala ere, hasierako guraso haiek, lehenengoak izan zineten haiek, beti uste dut eta uste dugu, beti izan zaretela ikastolatik gertu. Eta beti ikusi duzute harro, oso harro, ikastola txiki honek nola egin duen aurrera pozik eta sendo. Gero, beste asko izan dira jarraitu dutenak, eta guztiek egin dute beraien ahalegina. Eta noizbait ere zuei ere egokituko zaizue jarraitzea. Horregatik, 50 betetzen dituen honetan, horregatik zaudete guztiak hemen. Eta nortzu dira ikastola sortu zuten haiek? Nire gelakideek eta nik eskerrak emango genizkien pozarekin. Izana Lore Geroakimu, 50 urte horren testigu. Da, 50 urte hurrena ospatzeko aukeratua izan den leloa. Baina Lore 2 urteko hazia ere intzuten haiei, gorazarre egin nahi diegu gaurkoan. 16 neska mutilen gurasoak. Eta gure ganako betezen eskatu nahi diegu. Maitere, Teieria eta Kasi Aizpurua. Kontxi Arbeten eta Jose Antonio Iribar. Pedro Artola eta Bernardo de la Sapetti. Martín Izterregi eta Jesus Gastesi. Baita, Jose Maria Aranalderen senideei ere.
askatuz joan zineten, gure buru gure mingain, izan zineten banaka, guztia gainditzeko lain, irakasle eta guraso, ezi gaituzue bikain, ondo egindako lanak, eskerrona baitu ordain, zuei eskerrak bai gera, bai lehenetan bai orain, zorionak aiorgata, zorionak